Aurre bazteko partidu garrantzitu zen guretzako, garaipen polit bat lortu genuen eta horrek aurrea behira konfiantza asko emateko eta talde bezala sendu ertengo dugu hemendik aurrea eta gogo gehiokin. Igandeko partidue Bergararen kontra oso gogorra izangoa, talde hau urtin zehar uste dugu aurrien ibiliko ala, baina alare guk etxin jolaste dugu eta gogo hori eta aurre bazteko 3 puntu horiekin ez dizko gauzak errez lagako, baina alare danok lehenengo minututik beste ozein partidu balitz bezala fuerte, gogor, juntu eta animauta erten berdeu eta hola gauza positibo lortu ditugula uste dut.